dakizuenez, gertatutakoak atzo eta gaur kezkagarria da. H. Bilduren izenean gogor salatu nahi ditugu, atzo bertan jakinarazi ziguten 9 gazten kontrako zigor politikoa, eta baita gaur goizean hemen bulebarrean euren elkartasunez antolatutako askegunetan gertatutako jazoerak. Lehenik eta behin, H. Bildu bezala gogor zigortu duten zea gazte hauen zea sententzia kritikan hartu nahi dugu. Ziklo politiko berri honetan ez dago tokirik oinarri politikoa duten sententzia jasotzeko. Garai honetan espetxeak ustu behar ditugu eta Madrilek eta Parisek jarraitzen dute tematuta espetxeak betetzearekin. Eskubide zibil eta politikoak urratzen ari dira etengabe Euskal Herrian, ziklo politiko berrian daudelako. Eta, hain zuzen ere, ziklo politiko berri bati abiada eman edugulako, esan nahi dugu, ozenki H. Bildutik, alako gertaerak batera ezina direla, bakebidean oinarritutako edozein estendatokiarekin. Haulot, honekin lotuta oso kritikagarria da sententziari segida eman dion gaurko aktuazio poliziala. Dakizuenez, ertzantza bertaratu da, askeguneotan, eta gaztetako bat ekaitzi bero atxilotzearekin batera, jipoitu dute, basatiki, jipoitu dute, hemen bertaratuta zuen hamarka eta hamarka euskal herritarrean. Azken finean, ekaitz ez atxilotzeko hemen zuen pertsona guztiak, modu baketsuan, zoruan eserita, inori aurre egin gabe erakutsi duten zoru etikoak, aurre egiten dio PNV-ek, Urkulluren eta Egibarren PNV-ek eta bere ertzantzak erakutsi duen zoru etikoari. Galdetu nahi diogun PNV-eri, ahote da, bake ponentziara eramango duten eta bertatik sustatu nahi duten zoru etikoa. Guretzat, batera ezina da. Profitatzen dutena, adierazten dutena, eta gaur hemen egin duten indar erakustaldia. Eta PNV-eri ere, zuzenean interpelatu nahi diogun, ea ote den, gaurkoa, ziklo politiko berri honi egiten dion eskaintza politikoa. Bukatzeko, elkartasunetik konpromisora animatu nahi dugu Euskal Herritargoa. Bertaratzeko Donostira, bertaratzeko askegune horretara. Oraindik ekaitzi bero ez ezik beste 8 gazte edozein unetan atxilotzeko arriskupean daude eta elkartasuna baketsua aktibatu behar dugu. Baketsua bezain irmoa, herritarren esku baitago, gutxienez gazte hauek eraman behar baldin badituzte, adik eta kosto politiko handienarekin eraman dezatela. Ager badila, estenatetik berri honen alde, herriak duen indar guztia, modu baketsuan bertaratu daitezen eta indartu ditzagun bai askegunea, bai egunero dauden mobilizazioak eta batez ere garun batean hemen estenatokietatik arratsaldeko 5 abiatuko den manifestazioa. Gure esku dago geratzen diren 8 hauek, 8 gazte hauek eraman ez izatela. Eta gure esku dago eskubide zibil guztien alde indarra batzea, halakoak berriro errepikatu ez daitezen.